Azkoitiar mutila bigote zorrotzak. Jaun Andreok, lagunok, izan zaitezte guztiok ongi etorriak Euskal Jaien bigarren jardunaldi honetara. Zer ikusia, zer entzuna, zer dastatua badugu egun hauetan zehar, atzoko jardunean izan genituen 11 ekitaldi eta gaurkoan ere zer esanik ez. Alde batetik, sabela ondo hornitzeko eta zintzurra lasaitzeko, jatekoa eta edatekoa. Baina hori guztia ondo moldatzeko musika ere bai. Eta beste urtebetez, aurten 15. gazten trikitixa txapelketa ospatuko dugu une batetik bestera. Parte hartzaileak 5 bikote dira, 16 urtetik berakoak. Lana, bikote bakoitzak 3 pieza joko beharko ditu. Trikitixa, porrusalda eta aukeran fandangoa eta harina. Epaimaia Edurne Iturbek eta Oiana Irastozak osatzen dute, zorterik onena bereiei, eta epaimaikideek zera aintzakotzat hartuko dute bikoteak oholtzaratzen direnean. Doinuaren zailtasuna, soinuaren ejekuzioa, alegia jotzeko era, panderuaren ejekuzioa, hau da, joaldia, erritmoa eta kantua. Jakin, ekimen honen antolatzailea Kriskitinea dantza taldea dela, eta laguntzaileak Hernaniko Udala, Hernaniko Musika Eskola, Tolaria Sagardo Naturalaren kofradia, eta Orona igogailuak direla. Guzti gure eskarrik onena, izan ere, beraiek gabe ekimen hauek bidean gelituko balire arteke. Besterik ez, esan beharrekoak esan eta lehenbiziko bikoteari oholtzaratzeko gonbite egingo diogu. Ez gera urrutira joango, herrikideak ditugu, eta betoz, Eider Tolosa, trikitixa joko duen 13 urteko neska, eta Lierni Tolosa 11 urteko panderu jolea. Jaun Andreok, zuekin, Tolosa Aizpak. Gloria a Dios.